Bueno, Amaia, 57 urte lan egin eta gero, bihar jubilatuko zara. Andereñoan izan naiz beti, beti energiaz lepo, asko neukanik irakasteko, ta gehiago ikasteko. Pentsatzen nuen non egongo naiz, eskolan baino hobeto, baina adinean gora noa ta kontu horiek tarteko. Egia esan badet garaia riatik paseatzeko. Riatik paseatzeko. Ume oiekin nik urteetan ondo pasatu dut bapo. Ikusi ditut hainbeste kontu eta 11 alako, baina erlojuai ere esan behar zaio noizean behin planto, tala egingo dut nere garaia oraintxe bertan dalako. Denbora gehiago hartu nahi nuke nere buruarentzako.